Datorren igandean, goizeko 10:00-tik hasita. Urtero bezala, bi hirugune nagusi izango ditugu, bat hemen San Bartolome plaza, Emeterio Arrese, eta ganadun arlo edo hori pixka bat tartian harrapatzen duna. Baserritarren lanen inguruan, eta hortikan ere, bai artisauak, jateko gauza desente izango da, hemen lurretik sortutakoak eta lurratik sortutakoiek baliatuta. Eta aipatu, 50 postutik gora izango diela bi hirugune hauetan banatuta. San Bartolome plazan gehiago izaten dira bai merkatariak egingo duten postuak, artisauak, ikastolabeak bere produktuak ere aurkezteko ere baliatzen da, bai ikasbidaiarako egiten duten postua beraiek landutako gauzak salduko dituzte. Eta gero ja, esan bezala, ganadu erakusketare izango dugu, beti bezala, hemen inguruan hazten diren abelak, bai zaldik izan daitezke, ahuntzak, hegaztiak, txerriare izaten dugu tartean, eta bar. Gero ja, Emeterio Arrese plazan, pixka bat jateko gunea edo deituko geniokera, talotatik hasi, piparrakin egindako produktuak izango dira, eta 10. Euskal Herriko lehiaketa gastronomikoa egingo da. Atetikan piparra oinarri izandako piperra da egin beharko dute lehiakidek, eta bestetikan pintxoak, lehen esan bezala, piparra oinarri dutenak. Ezti lehiaketare izango da, Tolosaldeko 17. ezti lehiaketare bertan, Emeterio Arrese bertan ospatuko da. Estetikan, aipatu, 7-8 Ibarran sortutako talde berriak, piparren inguruan sortutako talde berriak ere, piparrekin egindako produktuak erakusgai eta dastagai jarriko ditula. Emeterio Arresen bertan ere, Euskal Herriko 5. piper topaketare ospatuko da, bai Nafarrotikan, Gipuzkoatikan hemen bertako produktorek ere beren produktua dastatzeko prejituta kasu honetan jateko aukera izango da, edo ozpinetan ondutako piparrare erosteko aukera izango da. Azkari herrikoiare egingo dugu, hor 3. gunea deitzen dugun horretan Arantzazuko Ama plaza inguruan.